honek euskarari ere eremu berriak zabaltzen dizkio, bai, orain arte rigorako produktuak etxetara iristen ziren bezala, jantokien bidez, eskoletako jantoki kolektiboetara ere iritsiko dira, ez? Eta errigorak dituen balioetan sakontzen jarraitzen dugu, bai, Nafarre hegoaldeko produktuari bide berriak zabaltzen dizkiogulako, auzolanaren bidez elaboratuta eta banatutako produktuak direlako, nekazari eta ekoizlen arteko bidezko harremanetan sakontzen jarraitzen dugulako, eta euskarari esan bezala haize bolada berri bat ematen diogulako eta eremu berriak zabaltzen dizkiogulako. Un salto importante porque son productos de, digamos, de volumen industrial a unos precios justos que nos permiten subir el precio al agricultor y nosotros quedarnos con un margen que en otras vías de, digamos, de comercialización de la mismo formato de producto se van el dinero, pues nadie sabe nunca dónde, ¿no? Y de esta manera, pues bueno, lo que es la venta más directa, pues beneficia al consumidor, al agricultor y en este caso a nosotros como productores. Honek azkenean nekazariari ematen dio nolabaiteko aukera bat da, ematen diolako berme bat produktu hori azkenean salduko duela prezio duin batean eta egitan ekoizpen eredu horretan sinesten duen kontsumitzaile talde bati baloratzen dituela benetan balore guzti horiek, elgoran aipatu ditugunak euskara bertakotasuna, auzolana eta beste, eta berme hau ere aukera bat da azkenean nekazari gehiago ere animatzeko lekaleak jartzera delako azkenean lurrarentzako berein errotazioetarako arras labore interesgarria eta baita ere azkenean giza kontsumorako egiten guretzako elikagaiak sortzea. Eta gero bestetik banaketa aldetik errigorak eskaintzen duen aukera hau da intermediario, bitartekari eta garraio koste guzti horiek utzitzeko aukera bat. Azkenean, urtean 2 banaketatan lekaleak eramanen lirateke eskola hauetara, horrela nekazari eta ekoizle ezberdinen artean saretze bat ematen da banaketa hauek modu komunean eta bateratuan egiteko, eta azkenean erosoa eta onuragarria da bai ekoizleen aldetik eta baita ere jantokientako ere hori banaketa bakarrean dena jasotzen ahalko dutelako. Gure ikastolako jantokia guretzako azkenean umiak hezteko beste eremu bat gehiago da, hurbileko produktua bilatzen douz, alegin etzen dugu arraina ondarrutik ekarteko, baratzari dagokizonean, oleta edo berton oso hurbilera, 5 kilometrotara dagozen, baratzetatik saiatzen gara produktu horrek ekarten. Beti ez da posible, hain gertutik ekartia, orduan Naparrora joten dugu. Baina horrek gutzako ikastola modura, beste balio erantzi bat dauko, azkenean produktu horrek Euskal Herrian berton ekoizten dizelako, Euskal Herriko produktu horrek ekoiztia bebaitzago, balio erantzi bat dauko. Arroza isaleike modura, orizua isaleike modura, azkenean hemen klimiak ez da laguntzen, Naparruan nazi ikuspegi horretatik gutzako, ikastolien filosofiaz guztiz batetzen da belez, horreitzik saiatzen garena da falta ezen produktu horrek Naparrutik ekarten. Eta hortik errigorara, Errigoratik lotzen hasten gara, hurbileko produktu batzuk lehen eskuragarriz geneukanak eta topa bergenduna beste leku batetik, da ez dakigunan nonditatu zen. Hornitzaile txiki eta hurbilekuak dakarrena da, guk ikusten dugu ekonomi zirkular baten, eta azkenean hor mobitzea oso interesgarria da, atzanin danontzako onura dalako.
historia, aski polita da bere hasieratik. Beti izan da autogestioan oinarritutakoa, gurasoek eta eskolaren implikazioz edo olako toki txiki batean ezin delako ezbertze modu batean izan ez dela. Orduan betitik auzolanean egin izan dira badibiz erosketak. Eta horrela ari ginen, eta momentu batean ja igual 15 urte edo izanen dira, edo gehiago ere bai, erabaki zen, buelta bat gehiago ere ematen altzitzaiola burujabetzaren hildo horretan, ez? Eta saiatuko ginela ekologikoan edo 0 kilometrokoa edo ekartzen eskolara. Baina bai ulertu izan dugu beti, jangela badela ere hezkuntza prozesu horretan parte garrantzitsu bat. Elikadurarekin zerikusia daukan guziaz gain, bai jangelan lantzen diren eta ez jorratzen diren gaitasun guzi horiek eta balore guzi horiek ere hor daudela, beraz ez dela ez platerean makarroiak edo lentejak edo zer dagoen, baizik eta hori baina naunitzez gehiago dela. Ez dakit, aurrei jatera ematea gauza, garrantzitsu eta polita duten zait, eskertzen dutenean batez ere, eta ze gustora jaten dituzten edo gauza berriak probatzen dituzten baita ere. Nola lehenengo aldiz gauza bat probatu eta gustatzen zaielaik, etxera joaten diren eta eskatzen duten, hori nahi dutela, ez? Berria probatu dutelako. Niretako poza handia da, bai, gustatzen zait pila bat. Nik uste Errigorako komunitatea osatzen dugun kide guztien ametsa badela herri burujabe bat lortzea eta burujabetasunaren bide horretan elikadura ere izatea ildo garrantzitsu bat. Bai, amets bat izan dut beti hezkuntzarekiko eta eskola honekiko, eta da burujabetza txiki guzi horietan egunero aintzinet pausuak ematea. Bat da elikadurarena, bertze izan daiteke teknologiena, euskararena, ez dakit naturarekiko gure harremanarena, eta burujabetza guzi horiek txirik ordatzen dira eta horietan egunero pauso txikiak ematea. Nekazariendako adibidez, ametsa litzateke lurrak ematen dizkigunez, aberastasun guzti horiek, nekazariaren lan hori eta sortzen diren fruitu guzti horiek modu duin eta justu batean herriarentzako izatea. Ametxe honetan euskerak eman behar dio zentzua prozesu guzti honi. Errigorak apustuen jau euskeriari dagokizonean eta guk ale bat eskaintzien hor, aportazio bat etxiena proiektu horretan parte hartun da, gutzako aberatsa da.